Egunon. Egunon. Azterrike hausora, Garbeta bertxuko kanpai dixe gaitxik Garbeta etorriga, jasoten gabiz, Ekolo Kultur Elkarti, eta hemen dukauz, Mari Carmen Mandiola eta Izaskun justa pixkat berbaitxeko azterrikeko kanpaiei buruz. Egunon bizoi. Bardin. Eskerrik asko gure deixa irantzute harren. Galdekitiaz hasikoa pixkate zeintzu kanpai edo zein joto zen duzan hemen edo joto zu ezen hemen azterriken? Gozin jote zan albaku. Zema dizete zein horrek? Zema kanpa? Albaku? Usistak ditzat. Gero zein? Urrengo zein? Gero iluntzin ustabe, armaiteku. Bai. Jote zan. Da gero mesaku. Angelusik ez? Angelus ez erizatuta zuen. Eberdikue? Ez, horiz ez. Hori ez gendu joten. Eta gero jaixitan behoko zen duen, ezta? Jaizetan untxe behoten da. Gozeko zeidetan joten da jai. Zanlontzo egunien? Zabantzo egunin, da aurreko egunin. Aurreko domekan? Aurreko egunin. Bai, behatze xan. Eta gero, amarren, San Lorenzo egune, gozeko zeidetan. Jai. Jai. Bai. Besteik joto zuen? Mesi deuenin, mesi joten da nin, 3 aldiz. 3 dei? Bai. Gaur ez lan ziten di? Horrek ziten di, gentitor dezen Elisa, lehenengoko aldixe, da gero handik momentu eta biherrena, da barru sartzeko beste aldi bat. Zarrerakue? Bai. Hartu. Eta zeuen aurretik zein ibilizen hemen joten bertokue? Zeuen aurretik zein joten? Haitxe beti jo izin da bizuzin. Baina kasualiadi bostuna mairun hil lehen zan, eta azkana neu jone ban, berena. Bere izan bai. Eta esan daigun orduan berak eukila hemengoen kargu? Beti erak entzun du. Beraz, itxikora hemengo motorra edo esan daigun... Beti. Eta arek zenbat, doino barriñe jote zitzun edo zeure gomutan baukuzue doino geixa jote banik edo, dei geixa edo, berak jote zitzunik edo, apartekoik edo? Areke jote ban, jaize zinin, mesa denpora. Lehena domekan egote zan, mesi. Gero hilin behin. Bai. Eta hortxe egunetan jote zan. Eruzariz biek, unitzen da 7 horrenek, 9 horrenek, 3 horrenek. Lehen bai, honez. Hor behoko zan, da izan. Bai. Hartu, eta... Bertona ordune, kofrada izane zenbate zeuze, badakizu? Ez dakizu zenbat zeuze? Justo haitxek erute ban listi eta daukiko dut etxin, baina... Asko, xe maitxute da, Xe maitxute da, gero eta gitxia, azterrikoko auzo eskoli da, da jentia ara juten da, eta onja horrek ez dakitzen zuni peia badakarren. Azkanen bakarrik kanpai jo, eta zanontzutako elixi garbitzu eta... Kofradizia barruen, jentik parte hartzen dut, Bai, ondiokan jarraitzen da, baina ez dakit ontsa gertako den, Bai, kofradan gitxidaz. Kofradan gitxidaz. Ja, gitxi gelditzen di, ja, borra indidan. Bai. Kanpotik etorri dinik, ez topendan inorbe dagoenik. Claro, hemen txaleta eta daia asko. Hauze Javierrengo da, zera. Irizar. Olobarretxe, bai. Artxe, ontsi torri de barretxe. Lehengo zela ikusana, on Irizarretxea, da berak hartu du parte, baina bestelan. Lehenaku, ongo dizentzuk burgainako badai ordain. Burgainuk badaz. Eta galtzuanak eta beharretxuko dabe. Galtzuan gu bai. Eta Andramaixepu bai. Andramaixekuk ez dugu. Zeuitzen. Da beketxik eta honeia laga dabe, ama. Beketxiku milagros hil zan, ez dakigu. Milagros hil zan, da ez dakigu beharretxuko dabe. Eta zein ongo di, aldeku? Aldeku be estetx. Aldeku be ez? Estetx, aldeku estetx sigurrik. Aurten pentsatote... Ez dugu ordain du. Ez dugu. Claro, orduan, bizka borondatak gauzit eta orduan batzutan ordainduko dabe, urrengo ez, da gure etxe atzetik izan ez guten, amaitxu hongo da hori. Neure ustez. Argindarra eta ardaintzeko, zeu ordaintzen duzu, ala ondarrako eltsiek?
Elixik. Ba, diferente, ez ondarroko... Bai, ondarroko elixik etxen da. Guk etxeu garbetxu, zalontzutako preparau, eta mezan bada preparau eta kanpai jo. Ondarroko parrokiz izan da. Bai, ondarroko Baina parrokiz. jaixek eta bertoko izutarreko antolatuko duzu ez, ez da? Antolatu bai, baina elixik garbetxu beti geuk egin izen dugu. Ondarrutik. Ondarrutik ez, geuk. Ondarrutik inortzetat. Ondarrutik, bai. Geutako giltze eta beti inixen dugu eta beti gauk etxeu. Amak etxen doblorak eta hori eta nik garbetxu. Osea, baina ondarruko izan duzu, ordaintzen da bela argixeta. Argixeta bai, argixe ez da besteik ordaintzuk hemen argixe. Urtin baten bizten da, ez da izango dixen. Bueno, hori Ez? Dogo zemari etor zanin hasi zan Ordaintzen? ordaintzen. Lehen Geure bentanatik. Lehen gaur bentanatik tiret esan, baina jaixek, baina Elixaku ez? Elixa neongo zan ez? Argixe bai. Hoxe, Elixaku. Elixaku beti Elixik. Ez? Ondarruko... Zakizu? Ez, hori Elixik... Lehen zeuntzetik botzen argixe eta oin ondarroko egiten. Jaixek etxizan. Da, hori etxin da, Elixatik tirau, ez? Hon Elixetik... Zenago lehen argirik eta zeunetik botako. Claro. Eta zeuen ustez, zoztar bako, honek ermitik berezixe edo desberdin edo bestik... Ez dakit, obri inzan niak horten ana, baina, claro, nik ontzuko gauzak. Obri inzan, lehen tapaute guzen horre bentana txiki batzuk, dara txeka agertu zin, dezate ben zinela gerragne hori txiko ez? Horre bentana txikixez etako zin. Atibi botateko? Esan nahi txeben baina ez. Ez? Zin horretako? Lehena bentana. Lehenako bentana. Tapaute hon zin. San Jerónimo nizto hausi kontestu. Jerónimo que santu ekarri eban eta globu eta horrek ezo. Zer barron zima santu egizu esan. Santuke horre, bai, zuk esatezu, Jeronimok ez, nire tatara abueluk. Ekarri zitzu zenela ez, ona. Ekarri behan zera. Baina santo bat. Santo bat ekarri San behan. Jeronimo. Aurretikuk ez daki eus. Aurretikuk Don Carmelok, ni akordetena, baina ni txikixen nintzen be, bai, Don Carmelok etxe ban taia uberak zerak. Santuk ez, eta bera etortezan ona pintxau eta etxea. Ni hori akordetena Don Carmeloaz. Ba. Zema santu da, barron? Zema santu da? Da San Lorenzo. San Lorenzo erdixin. Santa Barbara. Ez? Ez, San Jerónimo. San Jerónimo? Eta gero Santa Barbara. Santa Barbara. Ja, gero Jesusen bizotza eta Ama Bergini atzi. Zeitxid hori bat baino gehiagoti, barrun. Santuk? Bai. Ze bat, bertoko patroi esan daigu San Lorenzo da. Eta gero horrek besti galbuten oti da hori zeitxi da. Besti, Santa Barbara. Mesi otezan. Zaila modu nire pintxitxue. Ez da, lehena Mesi motezan Santa Barbara egonin, egur berinketu, etxesan, beti. Ordu neotezan bat baino gehiago. Bai, egur berinketu orduan txetxuen Santa Barbara egonin Mesi, egur berinketu eta txetxu ez. Eratu. Eta zuek, hemen dedikazionik solutako adarrak eta hemen itxezen duzan da, San Junetan... Mesi egunin toketan bazan bai. Baina zuek esan duen... Por ejemplo, domekan Mesi... Bai, erinoza. Hori zetzan? Erramu egune. Erramu egunien, hori hemen itxezen da, Mesi eta Tanapri. Bai, Mesi... Han egunin toketan bazan, erramu egunin toketan bazan Mesi, hemen txaitxezan. Da bestela ondarrure. Da bestela nik ondarrure, o bertxurero... Ez que hemengo baserri batzuk, hemengo parrokiotxako, ondarriko parrokiotxako eta beste batzuk bertxuko parrokiotxako. Beste batzuk bertxuko. Be honena, por ejemplo, Solozarreta, ama Solozarretako da hori de berritxuku. Da berton da Solozarreta. Bai. Da, itxe ba hemen guzan, zerote txoku eta ondarruko. Burgain gupe bertxu di. Oru eta zarra, ondarru. Dergaiz ez da itxe... Etxan hobe bertxu de. Eratu. Bueno, bestik baukizu golan, hemen ingurun jaixetan eta oso anedotan bat edo pasauteko edo, gogun. Zakizu. Elixia ze ikusi dakarrenak.
Ez dakinik. Eta horri, hemen zasunelen barrizte usala eta hori, no ze, biziora, no ze izan badakizu da? Ba, ini akortena, nahu bilintzen da, maz itxen da, baina, ez da izaten zenbat urte. Bateria zute. Ba, barrezetik, zenbat urte zilik, 20 urte? Ba, egiak eiban. Egiak eiban, baina, ez da izaten, 20 urte bai. Zolanin ibili zineten. Auzolanin ez, hori karri zan, egiak torte zan, baina, klaro, auzolanin ez. Neu, gauri neulako giltze eta... Neu, eta julen da, ni badaitz, ez ginen gaztik zengo ginen, da maz itxen debiltxe ginen da, metxea gortena. Baina egia etorri zan, baina hori ze zengo da, baztipa. Ota marruta igual, o zer, ezke urte garen pasaten diztak itxe, zaten. Julenen txik zenbat urte dugu? Julen eta uke berrota zei. Txik. Julen etxik? Ez da gutxo, ez zaten. Ba, pentsa gumita karrea maike, ba... 12 dugu zumik. 12, 15 bat edo. 15 amazi. Da? Ordu nahi zan hau? Gerua. Gerua. 20 baino gehiago, eta marrela. Bueno, beste golan izateko inik galetzeko. Eskerrik asko zeuen bolondatik gaitxik eta... Vale, ba. Oso ondo. Alama. Ai. Egon. Medakazu hau zintzak azute. Soñado. Kontraseina,